Eyal Entxorrautek agur esan dio Rioko munduko txapelketa honi, final erdikoan, finalerako txartela eskuratu gabe eta gainera haserre punturrekin, ez? Maialen gauzak nahi bezala egin ez dituzunaren sentsazioarekin, ez? Bai, munduko txapelketan datik oso haserrenoa nire buruarekin. Ez dut jakin egon behar nuen tokian egoten, ez dut jakin navegazion bat ateratzen, eta bai klasifikatorietan ondo navegatu nula, baino klasifikatoria bakarrik ziren, pausuz pausuz jun behar da, eta finalen aino iritsi behar da, mundiala jolastu izateko. Eta ez dut lortu, gaur semifinaletan ondo egoteko gogoan eukan, uretan eberotzen ondo sentitzen nintzen, eta zirkuitoan ariko argi neukan, baino behin uretan ez dut jakin egiten. Ez dut jakin egiten hasieratik bukaeraraino. Eta ja bukaerakoa ba oso txarra. Zaila daun honetan gauza honak ateratzea, baikor begiratzea, baina agian azken hilabetetan osasun arazoak eduki izana, egindako aldaketek neurri batean bideo onerako norabide hartu dutela, eta denboraldi berrira begira agian ba, aurki dezakezula, ez bila zabiltzan Maialen Entxorrauturi. Bai, denboraldiari begira gauza positibo pila dauzkat. Pena munduko txapelketan, ez? Prestatutako proban horrela bukatzea. Baina udara hontan aldaketa pila bat egin ditut, uretan gero eta beto aurkitzen naiz, Maialen azkar hori hor dagola ikusten dut, eta igual horregatik anago aina sarre, ez? Ba, ez detelako atera. Ez dut finaleko txartel hori lortu, nire navegazio oso txarra izan da semifinal hontan, eta hori jakin da azkar jo naitekela. Baina pista ugari, lanen pista ugari izan ditut aurtengo denboraldian, Tokiorako bide onean nagola uste dut, eta bueno, ziur lanean gogor jarraituko dudala. Animo, eta eskerrik asko. Eskerrik asko.